Gaurkoan Hulk Aretxabaleta konkistatzera etorri da, bertako festagirua, mozorruak, desfilia, jaigirua, dana neuria izango da, bai? Hori ez pasat nik lehena barrapetan. Ikusten dozuen moduen, Atxabaltan irudimenak ez dauko mugaik, etorri gurekin eta karnabaletako festagiruen murgilduko gara. Prest? Bai? 3, 2, 1, bagoaz! Zer moduz, hemen txezaze, zuek ekarri dozue eski pista eta guzti Aretxabaletako aratu zietan, ez da? Bai. Falta botate zauen eski pista bat hemen Aretxabaletan. Bai. Eta hortik goitxi bera, zein botako da gaurkoan? Ba. Neu igual. Bai. Ni Hulk naz, Aretxabaleta konkistatzera etorri naz, Eta zuek nortzu zaie? Aretxabaletako eskiatzaileak. Bai. Bueno, gaurkoan behintzat, hotzai eta eurisai aurre itxeko ondo prestatuta etorri zaie, ez da? Bai. Zuek eskixan zela ibite zaie, ziztu bizian bera? Bai. Bueno, eskerrik asko eta gora Atxabaltako aratuztiak, ez da? Bai. Bai, bita hiru, gora Atxabalta! Gora Atxabalta! Zabaldu begiziak izin resaca. Amar minutu noita ez da lau pasa. Atzeko alakasta obra gaztaka. Monika moja urte betra mi no me pasa. Y esto no me lo jode ni vecina municipal. Alaitu txikira no dakigu da carnaval. Esta saga nientai. Locura buruen me bai, no me caízen adrenalin, me da igual. Hementxe ikusten dituzue, panpin pila batekin topo indauela desfile honetan, zer modu? Ondo. Nor zara zu? Naz Barbie 80era. Eta hemen Barbie pila bat ekarri dituzue gaurkoan, ez da? Kontatu iguzu zenbat Barbie ezberdin etorri diren gaurkoan Aretxabaletara. Ba asko, diferente asko. Denetarikoak, eta nik aukiko nauke Barbie moduan Hulk izan da desfile honetan parte hartzeko zuekin aukera. Bueno, ez que guare Barbie ez gareken. Claro. Eta gaurkoan ken topauko duzu hemen bateaki. Ikusiko da, ez da? Bai. Bueno, segi hortxe, gaurkoan bizitari pila bat izan dituzu eta hemen, ondo pasa. Bai, eskerrik asko. Dragoi batzukin elkartu naz, zer mozorro da, zelan eraiki dozue dragoi handi hau? Ba, saukogun pentsauta itxia bere urte da bere dragoia eta bere urte betetzean presentau eta karnabaletan urten eta holan
eta azkenien atzo presentau gauen eta hemen gabiz jaixetan. Zeo, ondo pasetan? Bai, oso ondo. Primera, eskerrik asko. Agur. Ikusten duzu hemen, marrazki bizidun famatu batzuekin egin dutela topo, nortu zaiezuei? Aurkezpenik ez duzu bihar gaurkoen Aretxabaletan, ezta? Bueno, karroza eta guzti, kontatu diguzue zuen mozorrua nola prestatu duzue? Zui bakarri gurasuen laguntza izan duzue, ala? Bai? Eta zergatik mozorratu zaiezue gaurkoan Simpson familiatan? Aukeratu. Eta familiako famatuena zeu zara Bart? Bai? Bart Simpson zarelako, ezta? Eta kontatu guri zein familiako kide gehiago urten diren gaurkoan hemen desfilia. Ez dakitzu bestian izena? A ber, zeintzu. Mou? Ninez Mou, bai. Zera, pertsonaiak? Bai. Bart. Eta zein gehiago? Lander, Homer. Bueno, kuadrilla, eskerrik asko, eta ondo pasau, nekatzen baldin badazu, zuen eserlekura etorriko da, Vale, agur. Ondo pasetako eta... Beraz, pirata honak zarezuek. Bai. Zein doi hemen barzuen barruen, kapitaina da bera? Ez, goiez aldatzen ze hau gau apurtuta eta jauzitzen da. Ei, ama, orduen irabazteko asmoik edo, zela ikuste zuen? Ba ez dakit. Ez dut uste irabaziko benik, ze karroza asko daz eta polipolitxak, baina bueno. Garrantzitsuena ondo paseti, ezta? Bai. Hori da, ondo pasau, eskerrik asko. Eskerrik asko. Aretxabaletan ez dakit baina zeintzu zaien zuen, nortu zaien. Jep, zer da, jep. Makinatxoa ezkerri zaien, familia, nazeko uzko girua. Zabaldu ondegiziak izin resaca 10 minutu doinda ez da gau pasa Atzoko arrakasta gaur arrastaka El bollicao mojado en cerveza a mí no me pasa Y esto no me lo jode mi vecino el municipal Alaitu txiki danok dakigu da karnaval Disfraza ganien bai Locura buruen de bai No me caizenaren a mí me da igual Eta Egiptotik zuzen obelisko batekin etorri zara, pixatzen da? Ez, zeu erueteko bezuetan tresnau, Bai, Bai, gure izin eskemen aurrin erugu zen. Bakarrik zaz edo badaukotzu beste Bai, kide? beste batzuk horti dabitz, baina nik gure nauen atxabalta ekarri hau eskutuen aukidu 5.000 bat urtienan gordeta, da orduen behia egipziarrak Egiptorra bakixien, hauela herri bat, zapaldu izan zana, eta berriro buru altxeuko dauna eta hori dana horre idatzitsa dau, izango dala independientiet euskalduna, laizter gainera. Badakitzuzuk irakurten, letra hori? Jakinean, euk idatzi du. Zuk idatzi duzu, baitu? Hane makina bat hizkuntza itxentxu, da menpeatzitxu goain bat.
Atxabalta edo Egipto. Aukeratu. Esan bari doia hori. Atxabalta, ez da? Noski bai. Eskerrik asko. Vale, ondo bile. Berdin. Ikusten dozue, aldarrikapenak be, ez da gutxik eitzen hemen Atxabaltan, ez da gaurkoan zer, aldarrikatzera etorri zaie. Bai. Danak dauku bizitzeko eskubidea, eta jaio gabea baitxa, eta jangoiku gomuten dagoena. Aborturik ez, hemen jainkoatan daukutzue bi umekin eta karruan atara dituzue gaurkoan pasioa. Bai, herrixek ikusi deixen, esaten daue, jaitsitxa dauela ume gutxi jaitxoten diela, eta bueno, horren alde be, ez? Gaurkoan zuei gura dozu hemen Aretxabaletan batu diren herritxarren eredu izan orduan. Bai, ni uste gaur egun politxe dala, jentia nigotea hongo da, eta igual baten bat gehiago ingo daue hortik. Zuk uste duzu gaurkoan gora ingo dauela? Bai. Zergatik? 9 hilabete barru. 9 hilabete barru? Igoko dau, segurazki bai. Badaukutzu horre, gogua behintzat. Hobe, nila kukue beteta dauket, Ez da itxai hau kopuru bat botako, epa. Egun bukarara ez da itxai hau zen. Baina, bueno, a ber. 9 hilabete barru, zenbat Aretxabaletar gehiago? Nik uste dut, 20 bat. Aretxabaletarra buru gogorra be badie, lan makala ez daukutzue. Bueno, nik indor nire blana, a ber ez da ditzen da bien. Ondo. Ba, ondo pasau eta animo, zeuen misiño honetan, eskerrik. Bai. Venga, ¡Apague la Montoya! Beionek Bartolito Biledoiez. Zein da Bartolito? Bartolito, jarri. Ez dator. Calola tiene una leche que mola. La Calola tiene una leche que mola. Y la Lolita es exquisita. Y la de Lolita es exquisita. Y hace... Vale. Lako abestixekin agian irabazita da nahingo zuen, zeuste dozue. Bueno, abesti hau daude horre, nola da? Bideoetan, punto. Oso, ondo. Gure bilobak eta abesten dute. Bueno, euskeraz, Hori da. Bakalola gure esnia da, la leche! Txartori guazen! Bueno, hementxe errotxiguakin be, bati betian, topo inau, zer moduz, gaurkoan Andaluziako epeltasunetik hotzera etorri zaie. Han igualde txarrago dago eta han lokotzartetik urten gara eta honek ondo karri nahu ona eta nizantzete igualdexek errespetako zela, honak gartiakoan. Gaur aterri orduan inbida hemen, Txabaltara helduta, giro topo dozu hemen. Bai, esan dut eran, baino zikutxo bai, eta jentartetik giro berua, torre gaber berotzen gaitxu dano. Bueno, gaurkoan hemen zeu distiratxu bazabitza Atxabaltarren aurrian, eta zeurekin zeintzuk etorri die. Hemen etorri die, danak intza bidea etorri gara. Inuntza bidea nomen atziendako karru eta dana, han etorri die barriakoak. Honek, zela baixo eta kuek artistatzu die,
eta antolatu da intzabidia eta hortan gabitz. Ez dakit Aretxabaletarrek promesarik egin duzuen gaurko edo ez? Bai, eskatu zabien, neuk esan otzin, urtete manitzen egualde honengo gola. Eta ez mondrau ez eskoitza hemen euski xaoin be. Aurrengoan be, gehu zeuri engotzu hau eskarixa, baina ni gaurkoan zu dotore fatia gurot, eta behintzet Aretxabaletan dotore holaxe. Eskerrik asko eta promesa danak hemendik aurrera zeuri. Hori da eta, bega ba, gezi deixela, bega. Loterisako zezen bakitako da urte. Hauxe, 1992. Apuntau danok. Etxe, bermuta hartzeko barbe. Eskerrik asko. Ile 93 bankutik pasau. Ole! Oso ondo, mila esker. Gaurkoan hemen txaiku zeugun, hor zarazu? El drogas. Agusto Aretxabaleta. Gaurkoan Aretxabaleta etorri zara ez dakit kontzertua emutera etorri zaien, alatu uste domeka honetan. Ba ez, gauzia da kontzertua amurri neukagula, baina GPS-iek entreu nau, da rekalkulatu la ruta. Gaurkoan egiten zen Aretxabaltara bideratu ditu GPS-ia danak ez da? Bai, txuranez, bai. Dauka grupo guztia amurrion da hemen. Eta nik eskatu ez gero gure ikusentzulientzako kantu zatitxo bat abesteko, ze abestuko zauke? Bueno, no sé qué hacer contigo. No sé qué hacer, estoy perdido. Hori bai, primizian gure ikusentzulientzako kantu zatitxo bat. Eskerrik asko, Drogaz, eta ondo segi eta formala izan gaurko festa gunean, Ja, laizter ikuste garen barriro beti. Hemen
Bai, hemen giro edena dau, urkulu bitxezor, baina ez dena hau. Bai, gindoi ezen Andaluziara, egualdi txarra, tal, eta atxabatan kriston karnavala zela esan duzkue. Eta hemen juntau gane, urkulu bitx resort, todo incluido pulseratxuak, eta bueno, temazain bio gaur, Andaluzia baino, bueno, asko zobeto txabaltan. Eta justo, injotzazu entrevista turkiarrari, taldeko turkiarrari, konpresin daulani, eta gurekin etorri da. Nada, gora atxabatako karnavala. Gora atxabaltako karnavala, ezkerrik asko. Mundiala dieta. Claro, baiet. Topa, Albañilería Abascal, zer da hau? Azkeneko zezena bota biena Ribamoradan, hori ikarri dut da, hemen enkargo duzku atxabaltako asaltzan garteko. Anuri pini behar duzu ez izan hau? Ez da, korubeta eta asaltzartide. Obra galantak inbiako dituzu hemen. Bueno, horretik etorri gara hemen bordue. Nani badauko galdeatxo bat, ez dakit txerritxarrak ondo hartu zauien, horrelako monumento bat atxabaltan, hemen debagoienian ondo ikusi ete dauien. Bueno, ikusi bide, polemiki ondo da, baina, bueno. Dienak entzun bierda, punto. Eta zenbat egunetako lan aukiko zuei? Bueno, gaur seguramente hemen itxi eta bixarro bete garriko. Bai, gaur ez da eguna proposa eta obrak azteko. Gaurrez. Bueno, geu bez ezenak arrapa horretik bagoiaz, Vale, te bili. Zelako mozorro haundixe, zeinen ideia izan da? Apur bat bixona, urtero guztetako urtetik eta bixona artean urtenak gauza bat izan da. Aurreko urtetik ona listoia altu duen? Beti saiatzen gara purtxo bat, geixa huitzen eta listoia altua edukitzen, baina oso zaila da. Zaila, enbeste nivel da, oso zaila da, nivel horretara iltia, hortan ondo. Zaiatu izen gara behintzat. Ondo urten jatzuen nire ustez, bai? Lan haundixonen atzetik. Bai, asko. Ongare 3 aste bukaera hor, eta bueno, gustua dalako, guztua bitxakako eta jakoko zetan itxea. Merezi zen da. Bai, asko, bai. Oso ondo, eskerrik asko. Zuei. Que la vida
protagonistakin egin jau topo. Izan bezare sozialetan ikusi dut, futbolin martxo zuena atxabatara zatorrela. Bai, atu zabaldu gauen izen ematia tximboline markatu izen emuteko, eta gaur apunto den jendiak arrozarri txartien, hor da bileurotxuan zartzen eta partidua kolazen gabiz. Bueno, fulbe oso agia da kinieletan eta futbolian, eta noren aldeko apustua egin jau hemen herritxarrak neuke apustua itxia gure dut eta futbolin honetan. Ba, hemen daukazue ekipo urdina, ez dauko izena ekipotan, ekipo urdina eta gorriza gauz hemen, orduen, jake gutxia gauzen urdinien, nik uste dut apustua izeko dela, zego hoxe opini urdinien irabazteko. Bueno, ez dakit zein taktik arabiltzen duzun, zein joku egiten duzuen jokaldi gola sartzeko. Ba, jarreko nauzun, ez dakit futbolan inguruen asko, bueno, hemen ezkerrezi botak izan duzien, irabazi daik eta hango gola sartzen. Así que, animatzen zaitut txamponan sartzen eta... Nune sartu bida txampona? Dirua sartuan eta... Sartuko dugu txampona guk eta nik urdinan alde. suave piztu-piztunia tope.
Oso ondo. Eta jantzionek zuekin dituzue, erosi dozela. Bai, un poco de todo. Un poco reciclateko gauzak, txindak duten azpizarrak, kolortxo batzuk, eta bueno, gero, kolortxo batzuk azkenean akarrak emuten duzko hori. Noski baiet. Zein da akerra? Lehendakera, Herriak da Jurgi artista da, berak entzartzen dut guztuak, karnabaletako edizura guztuak, bai, artista bat. Oso ondo, eskerrik asko. Nga esatik. Mil esker. izena esateare kosta. Bai, azkenean, hori, egingo dugu Guggenheim bat Urkulu aldean, eta izango da mundu guztiarentzako, etorriko dira donostiarrak, zu ere alde goteko, eta... Orduan zer zabiltzate, herritarrak erosi nahian 500 eurotako biletekin. Bueno, azkenean hori da negozioa egiteko daukagun moduan, nire lagunak SL gure enpresan. Ezakit, Guggenheim hori nolakoa izango ote den eta Aretxabaletarrek ondo hartuko ote da horien horrelako eraikin bat Urkulu. Bai, Aretxabaletakoak ondo hartuko dute batez ere, etorri garelako pizka bat laguntzera. Izango da, donostiarrak etorriko dira, kultur eta guztiak, abrigo luzearekin, egingo dugu tour gastrokultural pila bat, Mondragon, Korporazioan hotela ere egingo dugu Urkulun, mikroforoa joako zai. Lasai. Eta gaurkoan hemen, alboetan daukasunak, azkar hartzen dute biletea. Bai, oso azkar hartzen dute, A ber, nola hartzen dute? Urkuluren Guggenheim egote honen kontra edo alde? Kontra edo alde? Alde, claro, alde. Aldeko pila bat lortuko dituzue gaurkoan horrela, Bai, nik ematen dizkie biletitoak eta jartzen dira Guggenheimen alde. Noizko Guggenheima eginda? Bueno, Guggenheima egingo dugu, datorren urterako egungo eginda, eta jubilatuak identifiko dute, hilabete mordo bat, disfrutatzeko Guggenheimen obretaz. No. Basotxokoak eta gustora hartuko dute ordu. Bai, basotxon ere jarriko dugu piztina bat. Eta eskerrak ematea iba izan gitu kultura zinegotxeari, ze beragabe ezingo zeuen izan hau posible. Arek ere makinatxo bat olako jasoko zituen, ondo pasa gaurkoan festa giroan eta ia helburu hori betetzen duzuen. Eskerrik asko, nik uste du baietz, Bueno, ekarriko dugu Guggenheim Urkulu da! Bai! Oso, salida dentro. Ahí está ahora Miguelito de los Patos de Cristo.
hemen txein dautoko Atxabaltako erregiakin, hori esan duzko Atxabaltako erregia zeusarena. Bai, hemen txako Atxabaltako erregia, hemen festivala montatu Atxabaltan eta hartu agin. Gaurko jai giro hau zeueik antolatutakoa da? Bai, gaur karnabalak Atxabaltan urtero moduen. Ondo, egurre! Neskak, ueri, neskak. Jai giroa bai, etxaperu bai, baina festa hasitxa da. Bai, hasio, goizien hasio eta, bueno, bukaeran bukatuko alda moduen. Erregia bakarrik ez da etorri gainera. Erregia, akompainanteak indato. Zeintzuk etorri da? Egu festivala montatu eta atzien besteanak daz, besteanak. Bueno, tratoria behintzat ekarri dozuen, hundi. Ba, baserritxik ekarri txako. Musibar baserria, chorizos, musibar, SL. Musibar. Bueno, itxaplerua guretako botako zuala. Venga. Girua hasi dala. A ver, baina fundamentos, igarri daile, debagoieneko aratuzte honenak Atxabaltakoa diela adibidez. Bai, Atxabaltakoak onenak. Eta erregezaren aldetik, hitz batzuk gure ikusentzuli. Bueno, eskerrik asko Atxabaltako jentea nahi, aratuzteak Atxabaltakoa onena die, eta hori, disfruta Atxabalta eta eskerrik asko. Bueno, bortxe hongo gara gero, gube zuzirixan zain. Ondo. Zeona. Eta koreografia eta dantza eta dana preparaute. Bai, bine bete, egon gare ensaietan. Azien irubider eta primera. Ensaio gogorrak? Oso gogorrak. Eta gaur ondo pasetako zein gozue, zein da eguneko plana zein? Bueno, bukatu desfilia, gero luz bat eta gero dantzan geratu gani. Oso ondo, eskerrik asko. Esker.
be bai, gogoan aukidu zuen pito, Mutiko Kristalek egindako irudisak ite urten duzue gaurko festagiro honetara. Bai, bueno, pito beti organizetan duzun karnabalak, aurten ez da gurekin, baina, bueno, petau modutxo bat gurekin egoteko behintzat, eta zoze politxe etxia beretako. Irudisa, bera jaumen handi bat baitxa, baina gaurkoan nundik etorri zaie? Leku ezberdinetatik. Batu Brasiletik, bestatuk Ipar Polotik eta lekudanetatik. Zita zela batu zaie gaurkoan hemen agetxa baletan dano? Dano, bueno, pitono menez. Berezi dago hau eta geixa batxike, bere homenez hemen batu gare. Bueno, orduan gaurkoan dana bere homenez eta geixa hau, berentzako hit batzuk hemen gura ditugu entzu. Eskerrak ematia udagatik eta guregatik inagoen danagatik, eta beti hongo dela gure bihotzetan eta gure memorisak, eta eskerrak ematia danagatik. Eta oinarte moduan festagiruan bera murgildute ibili da gaurko gunez, eta zuik erreleboa hartu eta hortxek bere homenez festagiruak urtero jarraitzuko duela Atxabaltan. Hori seguro. Gora Atxabaltako karnabalak? Gora! Vicente da Rosario.
Sekulako moduen, ez da? Sekulako giru apartata nola ez merezi dugu festa purtsu bat, bertan geratuko gara. Eskerrik asko da noi eta laster arte! And spring became the summer.